Proba hasiko da, 3, 2, 1, hasi! Moldiki hor, seletadak, moldiki, izena bini indar guztia, teknika, teknika. Erori gabe Aitor, Ietik, Hobeda poliki joatia, indarra galtzea baino. Taldei agur esatuko unea iritsi da, eta jar guztiak gandorrak tente kukurrukuka dabiltza. Urdinak indar berriturik datoz pasatako kalbarioa astuta. Gorrotxari aurpegi ikustea besterik ez dago. Tarragonako garaipena eskuratuta gero, ermuarrak 2 kilo galdu ditu, 2. Gorriei berriz banakako laiaren hasiera ez da putu zaie. Espero zuten besta hundila, malko eta haserrealdi bihurtu da. Ez diote isa barkatuko larreari gertatutako guztia. Horren ondorioz edo, Oiartzuarrari belauneko mina areagotu zaio. Eta gurekin jarraituko duen ala ez, gaur jakinen dugu. Izan Invictus! Minak jut, hainaz bi egunero juten, ambulategira jartzea txertoako, injekzioako, kalmantzeko pixkat. Eta, bueno, atzo deitu intzian, esateko ja dena, nekan guztia. Eta hain resultatak atela ebai astillatu bat, ezur bat, eta tendinitisa ebai. Eta hoi, posible nun guztia eman dut. Astelenian minanekan, aste artetik oietik atxatzekoan erori nintzen lurrera, belauna indarri gabe nekalako, eta negarrez jarri nintzen, medikura jun, eta gero arratsaldean jun nintzen nian entrenatzea kriston aurpegi luziak ikusi ditun, eta kriston amodio eman zian. Ne ustez, lagun antzat nezkan, eta hola tratatzea, baina, bueno, gero deitu ziaten telefonotik, argitzeko gauzak, nola jun nintzen nik, nola geratu zian haiek, eta argituak gauzak. Bega gorriak, etorri! Jarraitu bidea eta hemendik. Epa, unon. Bega, seleta, jarri mentxe. Unon. Hortxe, mentxe bertan. Bega. Bona ba, gorriak, unon. Egun. Larrea falta. Bai, ze pasada ba. Esan zuen, nik unetakuntzala eta esan zela lesio bat ez da izertzekela. Ba, bine, hain nun dago. Ez dakigu, ez da gurekin egon. Ez daukin etorri. Ni astenotan ez naiz izan entrenamenduetan, zu bai, baina entzun dudanez, izugarrizko pasada izan du da zuen jarrera berarekin. Utsunea, bera negarrez, kasurikanez, eta azkenean talde bat osatzen duzu. Enau bat ere adoz, Julian? Bueno, nik abestekit, Isma izan duzen bertan, eta ero zuek zuen iritzia bota, baina hori da nik entzun dudana. Momentu zan politia zan, bentsat, inorentzako, segurazki zuentzako ez dara, baina bereziki berentzako. Distantzia gehiagi izan zen hor. Utsunea, intzioten utsunea zuzenia, bizkarra emantak ito. Bakarrik gimnasioko momentua, justo bera joan zela eta ez genion esan, venga, animoz, que ez zitzaigun atera guri, baina gero ja konturatu ginen gaizin genuela eta ja deitu genion. Izan zen momentu puntuala. Ez gaizki, gauzea da zu batxutan behar dozu zu eure denporea, eta ni hor momentuen ondino, ezkinen ikusi, ezkinen berbarikin, eta ni hon inokin hoben, ba mine, ze pasau zan agaz. Ez que, gainaz zure kasuan, harritu ninduen, zenik ezagutzen zaitut konkizen, eta hor beti bakoitzak ateratzen du bere alde ona eta txarra. Bueno, jarri hortzen, talde berdina, hitzeiten nahi da, eta joan horre kokatzen hor poliki, bai. Gu karrera ikusi dugu benetan, berrize, eta zure jarrera, zeinen gogor, nola itzein zenion berari, zure begira da, harritzeko modukoa, serio, baina gehiago.
Ze, azizanen ja, esaten, que si déjame en paz, que de iros a tomar por saco, que si no sé qué, bueno, talde moduen esan noen, a ber, hau ezin de pasau. Ez hori da, ze adiez, seletek ere, bota zizkion, kristonak ez, gaina hau zutan jartzen denean, olakoa zea, pues jazta, lehiakide bada, taldekidea. Zure kasuan, zu kapitaina zea. Eta orduan, kapitain batek ezin du olako jarrera ikuki. Kapitaina da. Jakin bardu neurtzen. Eta tipa bat dagoenean, hain baju, hain geizki, eta bainika jarraitzen baduzu hor, eurra ematen. Hor momentuen ezan egon baju. Julian, horregaitik inauen. Bera etzaula baju? Hor momentuen. Ba, nik ikusi nuenean, antxe metara iristen, lur jota, lurrian. Zin lur jota, segon zan aitzakik ipinten, Julian. Bo, ez dakit, bino, bera nola zuen, Isma, zuera antxe ondo zen ikusten azken partia. Azkenean momentu hortan, monkitena. Ez duten inorkez, momentu kalma hori, lasaitasuna, eta kapitaina gehienez zure papera dalako, hon mantentzeko eta proba gehinditzeko. Azkenean izan helburua, zure kasuan ez da besteetan. Gorrotxakin gertatu zena, ezin zuela, ez da izan saiakera, erdi hilik, eta azkenean bere burua lasaitu, eta lortu zuen. Lortu zuen. Eta gainontzeko guztiek etzioten olako egurra eman, baina zoin kasuan, ematen zuen panpin bat, benetan, zuek ez dakit, igual itxuteta sineten karrera, baina... Sali hor dugu eutaren gure gurreia ze aktitu duken, ikusi txagon ze aktitu duken. Lehen do barruzue, buelta bat, Azeratik, azki ginen buelta mote, baina ez ban kaso egitzen. Baina, oiuka ez? Oiuka? Ondo esan da kaso egitzen naiz. Oiuka ez ban kaso egitzen, 6 minutan. Ez dakit, baina talde lana beti. Eta taldean lanean egon gintzezan, Joder. Bai, seguro, bai. Tratu guztian berakin laguntzen, Barkatu, Julian, beha egon gintzezan, lehenengoko oztopoetatik bera eroaten. Nik ikusi nuen larrea irian. Norbaitiko la botata. Neu botan aban. Bueno, ez duen esan nahi, baina bai. Neu botan aban. Ba, hori ongi iruditzen bazaizu, Bai. taldekide izan da, lur jota dagoena, gainditu behar duela, bai ala bai aurrera egiteko. Zozelan hori bestelan, gainditu da, beste izelan ez iban gainditu, zozelan lagundu niko notzan ez, momentik ez bala gaten, txarretik edo. Ba, genekien nominazioak, zean izango zai. Eta izin zen kriston estresa hori buruen eukitea. Pentsetea, batan bat ezan behar dela, zu, basoa solan, duelo SSB zinbarik, oso horrek. Estreserekin jolastu behar da. Bai. Estrese hori azkenean dano dakago momentu batean. Hoiz badu ondo lantzen, ondo biratzen, hasieran justo kontrakoa biritzen da, hasieran oso ondo landute haukin gendu. Beha esan genuenean, a ber, larrea, kontuz zenien az joango, zu ezara joango, baina batan bat joan ingo da, zure erroegaitik esan zauen. Me importa una mierda, hor ja izin zen el momento, ja. Bueno, bera, hortzen dator larrea, laguntza behar eta urdina junda, ez gorrika. Egon gara zu berbaz. Bueno, kasualia dela ez, baina bera, bigarren urdina. Eta gorririk ez da joan. Eskerrik asko. Hane, venga. Eskerrik asko. Opa, larrea. Eta izan du da iritsitea negarrez, larrea. Barkamena eskatzen eta nien. Barkamena. Aste gogorra izan du da zuentzat, ez? Zebe bat ez, Nire zeba. Oso gazki portatu nintzalako zuki. Neu zeba. Eta guzti joi, Tranquila, esan nuntzen atzo ja. Ya está, larrea, lasai. Venga, ánimo. Parkatu zeupe, pixka neupe gogortxo hartu notzun, baina gogortxe karakterra duket. Ba, eta ni oso karrera txarra. Notzun txarra esaten, azken finin ba, ekipo beber ziguzten aban. Bai. Zimaz, parkatu. Han esan nahu dakatela tendinitis, rotura muskular, ligamento bat izorretua, eta beste guztia esan nahu forzatu detela, eta hori igual ebankuntza behar detela. Bera, Seleta, gaizki egiten duzunean esango dizut, momentxe bertan, horra ondo zapizkala astantzen eta hori jarrera politia da. Ze momentu honetan hori behar du, maitasun pixka bat. Eta ez egurra, zeia lurriota dagoenean... Neue pertsonin nuk, Bai, badakit. Dana txarrazteu nuk, Kontua da, ja, larreak lesio badokala, ezin duzuela jarraitu gurekin, orduan, osatu, hori da garrantzitsuna, osasuna da. Larrea. Animo, bale? Eskerrik asko. Venga, zaindu, Eta barkatu, Ai, usta, barkatu zeupe. Venga, listo eta. Zaindu, Venga, larrea, animo. Hemen ez da mundu bukatzen da, venga. Animo, segi hor, segi. Lasai. Bai. Zeleta beti laguntzen, azkenin. Bera irean. Dr. J.K. Mr. Hyde, nola? Ez da barkatu, Pixka gogortu hartu batzen, Zunei barkatu. Listo. A tope, xere. Bai, eskerrik asko, venga, zaindu, ongo gara telefonoz. Bai. Bueno, larrea hortzen dijoa, poliki. Nor daki, agian gero lasterketa egin eta igual zuen arrotek ere itxiko da. Auskalo! Quién sabe.
Bueno, urdinak, atop ez da, indar berrituta azken garaipena Antxe Tarragonan eta bereziki gure Gorrotxa. Zantzal la hostia hori, gua. Bai, La hostia ez, urrengua. Urrengua. Bai. Bat eta 2 kilo galdu ez da? Bai, 2 kilo galdu. Gabizoz. Erronka lortuta. Bueno, eta gainontzeko guztiei, Dios, eurra bateko pres, eurrola egurtzeko pres. Ja, nervioso. Guain arte, bago gauza bat harritu nagoena. Aizate lehiatzen, esperientzi politia, aizate hobetzen. Baina nonik ez diaze galdetu gauza bat. Zer. Premisua? Joi, Gorrotxa, oso ondo, Amar Pustarri. Halo? Saria. Saria. Adi, izango da ez sari bat. Baizik eta 3. 3. Lehenengoak, irabazleak, eramango ditu 7.000 euro. Bigarrenak 2.000 eta 3. 1.000 euro. Horretaz gain, finala ikaragarria izango da. Bertan parte hartziare, hori izango da bertze sari bat. Beste karrera mat. Eta agian bertze sorpresa bat, baina kasenetan atsegila. Merezido, ezta? Merezido, beti. Gaina gaurko proba izugarria. Zeko zego ondo pasako zego. Askatuta ganak eta, bueno, teknika eta nervioak eta edo egin duguna, erakusten gorei proba benetan polita izango da. Bueno, iritsi da momentua. Hemen ez dago ez launik, ez dago ezer. Ba oleia eta helburua Antxe. Garaikurra lortzea eta kasu honetan izango da banderina. Adi, nik lasterketari hasiera eman eta ardon errekatik abiatuko zarete. Lehenengo partia, lehenengo zatia korrika. Gero igeriketa. Beti banderinin artean. Hor ikusten dituzte pilote hiru zutabe hori, ezta? Bueno, lehenengoa eskalatu gora eta sarea gainetik pasa. Gero, eskailera pasa, baina azpitik binkulatuta. Eta ero, sarea beitik binkulatuta. Zubiri go, berriz ere jeitsi errekara eta horretarako sokak dituzue. Dugarren sarea, betik. Bai, eta segi soka handi horiek dauden lekuraino. 15 metroko soka. Baina kontuan izan gauza bat, zenbat soka daude? 3. Horra ez esan nahi du? 3 lehendabiztiko izango dutela irabazteko aukera. Eta gainontzeko guzti kanpo. Gustura. Gustura? Bai. Jartzen zaitu horrek? Motibeten haitxu. Bai. Isma, zer, serio gehatu zea? Bai. Zeba? Hombre, pasadana hemen ni ez jata gustatu ez da, bueno. Bueno, pues baina haztu horretaz haztu. Ja, Bai, pasata no. dao, zentratu proba. La hostia ni pini hoztezu eta hori erabiliko eta egiteko. Oso ondo. Gorrotxa, 2 kilo gutxigo, igotzeko erraxago. Dana motera. Burua, bakik. Burua. Bakik, burua beti. Hau, oso importanti, Sorte hon. Kontuan izan, irabazlea libre izango dela aste honetan. Eta gainontzeko guztiak arriskuak. Bueno, oain zer, aldatu barko uste zerrote, pentsatu estrategia eta bar. Venga, suerte. Sortean guzti hoi, Eta teknik aldetik eta ondo ikusi dituz hauek? Nekane bereziki ondo. Ondo, nekane. Eta bertzik? Gontzal ere bai. Eta besteak aherburuak eten. Ikusiko du orain. Hori txegitzen. Igeri biltzena, pixkat flojoa. Ja, bueno, moldeuko da. Urken iten da zure gazala. Uri neguaz. Plasta. Gaina, aparte, korrenti beruz du hilakatxe guzungo da. Errekatik ibiltzi hori torpe hutsa. Gero, errandu lasterka emar dela eta lasterka hori bai. Lasterka torek kuberta denak hori rulita, gogorra. Atxega aitorrek amorezte biurre pixkat, gogotzen da fuerte gustatzen da. Helen ikusi gaber, hauek. Hau beste selekta honek gorra matei eta honek hankaingoi baino. Albaldin ma eutxi ingozat. Eutxi eta ondo baldin maniko ikusiko ja, baber. Horrek bitxo gorra mateik. Nik uste aukera bai baituala iristeko, azken momentua. 3 soka bakarrikan daude, eta igotzeko, egon barzea aurrian. Bestela ez dekozu aukeraik. Dana mota betiko maurun, da topera. Heavy metal. Bueno, neskamutilak, gogoratu oso zorrotza izango naizela. Beti banderinen artean. Uretatik, ez lehorretik. Ados? Bueno, zorte hon, eta honenak irabrezala. Proba hasiko da, 3, 2, 1, hasi!
Uretatik, ura! Poliki hor, Seletadak, poliki, Minik hartu gabe. Eta orain hor, Seleta, binkulatuta eta azpitik. Uretatik, beti uretatik. Lotu lehenengo. Venga, erorik gabe, kasoman, binkulatutu ondo. Binkulatuta, Eraki nahi. Jarri mozkortu nahi, Seleta, binkulatu, Kasoman, hola. Erori gabe itor, Seleta, orain kasoman, sokarekin, Kasoman. Minik ez hartu ez erori. Gauzak ondo, Burukin. Poliki, kasoman, Kasoman. Seleta! Hiru dituztu bat aukeratu. Bueno, Seleta iritsi da, Lehenengo soka okupatuta.
Venga, kontuan izan gero, 16 metroko soka daukazutela, Ez dira bine indar guztia, teknika. Hobeda poliki joatia, indarra galtzea baino. Venga, Jora, oso ondo. Venga, Jora, ondo, Zuzetxia da hemen, Kartelala izan? Bai. Kontuen izan, omendikan, gogorrena falta zaizula, Baina gara Kudeatu ondo indarra, pentsatu, Eta hemen kaso, manero hori gabe. Baita, venga. Venga, Aitor, ya basaude, venga. Venga, Aitor, venga. Hemen, hirugarrena, Momentuz hemen hirugarrena. Bi soka falta, venga. Kaso, mane, burua. Erori gabe, minik hartu gabe. Bestalde? Da bien ya. Aha. Yedik ez? Atzea. Sokatik gora? Sokatik gora? Txikora. Bueno, Aiorak lortu du soka, bigarren soka okupatuta. Bueno, eta Aitorrek lortu du hirugarren soka. Zeleta, Aitor eta Aiora, zuen artean dago txapelduna. Bueno, nekane, ya está. Hiru sokak ya okupatuta daude, orduan hemen geratu, vale? Bueno, Teresa, hementxe bukatu da zuertza proba, bale? Posible ikusi dut hori gotzi. Hase zango. Kabin sos. Posible ikusi dut hori gotzia. Perdonan, erdi izan beste soka bat, dan bai, baina hain dut impulsua. No me jodas, hostia. Eta gero, baina indara da. Desten, txau! Zuoka zapaldu ondo. Aiora. Oso ondo, Aiora. Probatu! No! Ondo, Zeleta, ondo, Aiora. Ondo arizate, teknika. Hankak erabili berria, Hori da, Aiora! Haga pa zuri, me kabin sos! Oira, zapaldu ondo osoka. Beharra, Aiora. Behartia egitea, despentsatu daukar. Hankak urbitu artea. Abdominalak dira, venga. Aiora, ondo. Ai, Zeleta. Zeleta. Zele, venga, Zele! Eskonda galdu bazara! Ez digezu ondo! Ánimo! Zele, leku deskantzatako due! Zele! Sufridu eta gero deskantza! Aiora, venga! Behartia izia! Aiora, importanteena da, bebai, zeure ritmo hartzea, Deskantzau! Zeleta, venga!
Zele! Saiatu! Bajatu ez! Jo, maialen nahi izate jo. Hau, Aitor! Venga, Zeleta! Venga, Zeleta, ez etxi! Venga, saiatu! Ezin da hartu Zelen lekue? Ezin da hartu! Venga, Gorrotxa, jarri mentxe bestekin batera, bale? Zorritzaz praga bukatu da, beka. Venga, segi aurrea! Abila, os. Segi! Apaiora, Hori da! Deskantza apur betor! Venga, Potro, haupa! Hortxe aukezu, Potro! Venga, txupe! Venga, Potro, segi hor! Hoi da, Aitor, venga, holan, segi! Segi, Ja igotzea, ja eskaitzi! Venga, aurrea! Hori da! Venga, segidan! Ba! Hoi da! Beraka ez, venga! Apaiora, gutxi falta dela, gero eta gutxigo, venga! Venga, tita! Venga, Potro, gora, hostia, gora! Venga! Venga, Aiora, alboan zau! Hortxe aukezu, ja, azken txapa! Sin da eskukin! Omen, Dios! Eta gero, gimnasio farre, la hostia! Praktikatu! Venga! Aiora ez etxie hortxe! Eta besta purtsu ez! Venga, Aitor, segi gora! Venga, Aitor, haupai! Venga, segi hor, Aitor! Segi goraino! Venga, Aitor! Venga! Hoi da momentua! Hoi da, venga Urdina! Venga, Potro! Segi, Potro, venga! Venga! Aitor! Venga, Aitor! Hola! Horra katzu teknika, venga, segi! Aiora ere oso ondo. Logistika deko eta purtsumentzal. Venga, Potro! Askatu soka hori. Venga, Potro! Haupai! Segi gora! Venga, Aitor! Venga, Aitor! Venga, segi hor! Horran gazau! Vale, segi gora! Venga, Aitor! Segi gora! Venga, Zeleta! Venga, Aitor! Segi hor! Aiora! Hiru golpe! Hiru eta basau! Venga, Aitor, segi! Venga! Venga, hortzen dekaztuna ja! Venga! Bukartu arte hemen ez du inork irabazten, Zeu bukatu ondino! Aiora, hortxe aukezu! Segi! Venga, azkena! ¡Ari, Maiora! Hori eta bostetaia zelda! ¡Cabrona! Venga! Gol! Azkena! Ahí está! Aiora! Orain jeitsi eta hartu bere ikurra! Bakatu! Eta garaitura hartu! Artista zuek, Ondo. Venga, etorri gara ba! Bazike! Venga, mentxa daukazu, garaikurra zure zain, Gora San Fermin, gora jai herrikoiak eta gora erasogabeko jaiak! Aiora, zorionak, irabazlea, banakako lehendabiziko proba honetan. Zorionak benetan. Hain tranquila hartu duten gero dana, baina hostia, jura, hasi hasta algo tipazetan da... Uste, pentsau hola gorretzi gongo banipe. Sokik hostia, ero hasi tiraten zeu, jota berutz mote joan, salto gote berutz, hostia. Azkenako esku jota, hundi gor joguzate. Bai. Mine. Soki amendi matea guz kisto mine bat esan hemen. Genial gueldek, este gorea itxi dira. Beste lan ezin gonean, bezu jata saskat. Da. Soki izte behin izen, Zerata, hola bertuik.
Ya, otra zure, camisos. Venga. Puta mierda. Venga, ánimo, me camisos, ánimo. Venga, gora. Saiatu. Gora, hostia. Esan dut aukerak egin dutela sokara eskerrik asko igotzeko, baina irabazteko ikusi dut zeleta aurren eta bera nagusten dut. Salidan, erten, piston hostiako amen. Ja. Amen, Betxuzos. Aiora, makina total, artista. Hostia, makina. Nahi pena bandit hoi ez probatzea, porque teknika gimnasioan hartu nuen da, pena zangatu nahi zain. Posten naiz bereatik, asko. Nafarra, Gontzal, eta Burro behatu dira hor, dugu bari. Behatu nahi soka puta horreko. Zer talde bat hau, edo euki dugu? Aitzuta izaz? Nor, lehenbizkiru nortzen dira? Xele, Aitor eta Aiora. Rosaro? Zuk ikusi oso Urdinek zorion dutena da. Zaitik ez dut galdetu berari, ezke beti txarto zauz, beti txarto. Gure artean saiatuko dea dino tratu ona mantentzen, eta gehoia saiatuko dea gure artean finala izatia. Besteak Urdinek etorri dire, edo joan indireia. Behartu ezkoaz, behartan. Zorion duten. Hila arte Urdinek. Bai. Proban, igual, proban bakotxa beria baina, gero alden modun. Bagoa zure zariegaz? Ez pisatzen, ezin dut pisatu nik. Ez dakadala indarrik, ez eraman. Ezke ba. Ez, zuke bat ez dut, Neska, mutilak! Venga, etorri urbildu ja! Venga, mentxe, Aiora zuelen daizikoa, eta bertzik nahi zuen modu. Ze, batzuk horre errenka eta ikusten diot. Kriston arrautza deko errankean, Aitorra. Ai ba, arrautzik eta gora egiten dute. Bera, nahi bera. Askoitin bera egin. Azteko, Aiora, zorionak! Kerrik asko. Joder, hau proba, ze irabazteko modua, ze azken metroak, bueno, izan du da ikaragarria, benetan. Bai, oso polita zen proba. Aukerak banituela, ikusten nintzela kapaza, 3 sokak hartzeko, baina gero irabazteko ez nuen espero. Ba, zeure buruangan konfiantza izan, bera, mentxe. Pentsatu gabe eta bera, emaitza. Hori gertatu zaion Teresari eta beste batzuei ere bai, sinetxi. Eta ero beste batzuk, indartsunetik eta bauzute, baina, selekta. Ez etorri bile, topo emoztezuta, ez etorri bile. Ez zanbrena, ez atzena, ez gora ez bera. Isinik, ondo agota. Baina, Aitorran azkenian ez duzula irabazi. Jende askok pentsatuko zuen, zuetzako zela proba. Teniki askin hankekin pixka moldeuna, baina askuk ez toztien egoten. Ja, pixka taltzetako da, bu. Etzaren bakarrikan zaurria? Aparte horkati, hori eskusi, baina eskuk ez toztien emoten. Eta Aitorri gauza bera, ze hortzen ari zinen demora guztien hementxe kolpatzen eta ezinean, ez? Bai, jata bete ziste, gor entziste, da nahi baino ezin. Ordon, arrautzak bera, gogorra, ez dakit zer, biozu zertatorri zenat. Inderra hautik aldetxe zinei, hautik. Gero berdanin batez. Jas! Eta gero sorpresak zen, nekane, hain lehiakorra, hain besteko gogoa. Ze pasa zaizu? Geratu naz gogokin, sokan probatzeko eta horri gotzeko. Pentsatu dut, ja, 5 pertsona nire aurrian zaudela, eta azkenengo sarian, pixkat lasaiago hartu dut. Baina gero, igota eta ikusita bakarrik 3, eta gero isma, eta esan dut, kauen la lei, horre ukidu da. Zukin bartu zuere lasterketa, Bai, bertzik ez dut importa. baina txarto kalkulatu egin dut. Eta uretan ze pasa zaizu, ze bai Gontzal, bai Jarrenborda, bai zu eta Gorrotxa, uretan gaizki? Ni eraundiak korrintik. Bai, ni korrinti. Joan naiz nahiko nintzen Aiorakin bera atzin nintzen, eta bera joan dezkerti eta saiatu nez antzintzen nire buru ere erditik eta eraundia atzera, eta horren jarri nez Gontzalekin azkena. No, korrintea eraman, ez naiz mugitzen hemendikan, saiatu naiz oinez guten, ez arroka batea heldu naiz, azkenean hilo naz, baina gero ez dakit. Burua bai, baina gorputza ez. Korrientea ez dakit, ofreno manu jarrita, baina, ostia. Eta Gorrotxa? Ni behai korrientea eta azkenian hor soka igo zinik gatu naz, zebez, nahi baina ezin. Bino gero parrezka etorri zea? Ez, parrezka ez, amorrua, parrezka ez, azkenian ba zengot, impotentzia, kristo impotentziakin. Bale. Uste eta ateatzen aletxe pentsatu gabe, teknikaren arabera, pixkat, lasaiago ibili. Azkenien hori kargatzen da asko, bezaurreko bat askuak. Bestea Gontzal, Jerre hori, egin duzu festa bat hor pasatzeko soka, eskailera, korrika saioa ez de bai, ni zen dugu, zer parte handia da hona, behartean.
Seleta eta Aitor Aiora, gero nekat... Eta hiru neskak batera? Hori pixka burua sentu honetan, Zebre Seleta bentajakin, lasaitu hartu, indarra gorde pixka bat, ondo egin ez du gaina zu bakarrik, iglo minutu bentaja, handia da. Gontza sorprendido, azkenean beti gontza aurrea eta probetan indarrena, eta berandu iristea, ze gertatu dan, uretan. Irakurketa oso ona egiten aldeo. Ze nork irabaziko duen hemen, auskalo? Ze hemen favoritoa eta indartsua, nortzu di hemen indartsuena. Eta bukatzeko, berriz errango izuet, taldeko lehia bukatu dala. Behan nola zaten kokatuta. Hasieran nola izan duzareten, bukaeran eseritzeko garaian nola eseri zareten. Adibidez, nora zerratu da horre urdinek adin dutelako? Norbait zerratu da zuen artia? Zerratu, zer esan edo? Ni galdetu hosti eta, joe, Ismael, bitu, ja talde moduen apurtu ala eta bitu non zauzen. Bitu non zauzen. Kontuan izan, ja taldeak desagertu direla. Banakako lehia, bale? Bueno, Jora, zorionak, ez zenuen pentsatzen eta hementxe irabazle, aste bat lasai, immunitatea. Bai. Eta ospatu emakumea, eskizun baten irabazi duzunik. Ez nekatuta nago, goxakin, lo gutxi eginda. Venga, muitu, garaikurra zerbait egin emakumea. Ya está. Bueno, aste honetan lasai, eta horretaz gain, sari bat. Politxo. Eta gainera, beste norbait konten jarriko duzu. Ze sari hori konpartitzeko norbait aukeratzen aldu. Ja, pentsatu dibale, konpartitzeko zeo zer. Zer gaitik lehenbiziko eta ero, nor? Afinidade gehien daukan pertsona dalako. Ya está. Eta gehitxo? Bai, hori da arrazoia. Bueno, eta nor dori? Teresa, hemen ondan. Teresita? Bueno, bi musu zerbaitzatez. Bueno, gustatuko zaizue segurazki. Bueno, eta gainontzeko guztiak, arriskoan zaudete, hau fase berri bat, ez dakizu zehazki ze pasako den, baina dena argituko da. No ningulo. Lan pixka bat egin, ze zuen etxe berria izango da betiko etxea. Venga, zoazte, hain gustuko duzuen leku hartara, venga. Ongi izan eta zorionak, Jora? Eskerrik asko bai. Venga, bai, gero. Venga, ongi bili. Bueno, agur. Bazoan, argi. Premio izan ziteken, etxea julo itera, o zeo zer jana, o ez dakit. Berdin zaite hemen itealo, baina jana primordial, mesedez. Esto es lo que hay. Para sacar eruan da fuera, sin más. Bai, irabazten da buena, bai, ez dut ulertan. De Guatemala a Guatepeor está moruan, dos goyas. Yo! Burua! Ya. No, pastoral, Ja, belarra hasiko gi, lastui belarra. Gainini. Lortxutik lo. Tente merko lo. Nola emerre bamen lo. Txutik. Leku gobala! Bamen. Kota, potzu hontan. Ximor pila hontan. Zapaso bidor gotza. Ximor. Ja, sakat goa ja programa bukatzeko, porque... Dana bustita dago, eta behiatzen, nola egingo dugun lo edo. Ideas de bombero. Goxeko nahi danek, kreuk. Goizek ordu bitan, no aguanta, Itxiak, dolau. Buelti mandare buztiez egiko. Bekua bitu nola dagoen, Txorrea hauta. Bekua txartuago dago. Hor zaiz eroiko, egi jarri hor, lazen. Bai, ja, ez dut egin Egi jarri. Eskusiko ze barrajando, Bultzak dire, Lazen. Jarri. Zuen lezen azatzen. Lehenengo botian harrapatuko. Hilase, han bereño jugaiz bakarrik. Han bereño gerango aiz. Julianek esaten dugu, ja, taldiak ez daude, baina, bueno, denbora asko egon geha taldeka, ez? Eta ohitua hoi bakagu, ondino. Hoi, soinu txarra daka, soinu txarra daka. Buah, ep, hostia. Oi! Kauen die! Nondik aputu de? Joder! Nere ustez, hiru nominaute egon badirela. Bat Isma, beste bat gu aukeratuko gule eta beste bat
nire ustez, berak elegidu bako da. Argi dago zeinei eman beharko nioke, baina nik nori eman nahiko nioke immunitatea, pues... Zer ba, nahi gut beste pertsona salbatu, ez flojena. Beak, zuzenean alba dugu bat jarri, urdin bat jarriko dugu. Gu boskak eta egin ezkeo, gorri bat jarriko dugu. Orduan, urdina eta gorria. A ber, unifikazioan egonda salbatu hartu nahi purdia. Karo, zupentzoin bazu zeure bidean azkenean. A ber, duelera bidaliko nuke gogorra. Gaitik. Eta gero ismak beste bat jartzen badeu, zerako marroia dakan, Berak. Ze jarriko dugu, gorria eta urdina. Tarararara. Tananana. Bata egi. Nunda kamanta? Hori lehorra alda. Txatitxoak badaude lehorrak. Amaketan daude, hori daude egiten. Ez da freskua. Dana ez dugu, amaketan. Fresko? Bero eruzio hilaztu. Ez dakit zenbat aguantatuko hone, baina, bueno... Lo que aguante, beste la jenduko itxu da, hori jongo gara bestene. Omen bertan, jazta, gaztu azken, fuera. Iarkete. Egon den gau, hostia. Puta madre. Ai, ama. Iepa, kuadrilla. Ze, lanian? Lani. Oberenian. Guztiok etxanda? Lani nahi gara. Bueno, bitu zara. Bueno, Isma izan ezik. Hain esnatu berria segurazki. Bai, apurtze bet bai. Bira bin eskatxak eta, baina, ze fundamento dau? Oia prestatu ditugu, Oiak bai, baina gero eurikin badu? Jota zua. Jota zua, bai, zua behar da hemen pixkat hau epeltzeko giroa. Botako gula eurila, eta hor ez dut ikusten estaltzeko ezer. Jarren borda ze, kutxarita? Aldena. Aldena, ezta? Isma, gaur goizian esaten zenia, no, eske denbora guti elkarrekin, eta hasiko gara nahazten. Iritsi naiz, urdina gantxe, gorriak hemen. Hasi gara ideiak botaten, batzuk eukin dugu ideia, manka batzuk iteko, beste batzuk lastoan iteko lo, azkenean batzuk gure hau. Eta hori da ze, koloreen arabera, oza, kolore gorri guzti kutsatu dute amaka. Justo kasualidadea izingo da. Kasualidadea. Banakako laia dola. Tranquil, lehenengo gune da. Bakutsek egusi behar du, beretza zer den onena. Beraz, adi ebili, hemen batzu hauk eta eskarmentua, azeri zarrak dira, eta beste batzuk berriak. Bueno, zer izaitu behiatzen? Ezebe. Nekan ez aizea, usaitzen? Bai. Zer da? Zar dagoa. Kristo zaina, ez? Bai, ez da, esnatu berriak. Eta hortzen daukazu, bira, kriston oilasku zarra, sagar. Pozik! Horen jamotuta, ber. Eta horren jan. Aprobetxau. Guetzen gara urbildola. Urbildo nahi baina ikustiko, Bai. Ikustiko nola jarren duten. Ezin da zer probatu, eta ez eman ezer probatzea, Orduan, Teresa eta Aiora, disfrutau eta honegin, bale? Eskerrik asko. Aldatuko ez dena da, izendapenak. Kontuen izan, Aiorak ezin duela botori jaso. Eta gainontzeko guztik bai. Eta horretaz gain, Aiora, zuk ez duzu botorik eman. Orduan, leku izango da betiko, antxe, atxalde oso daukazute, izendapenak eta idazteko eta argudiok emateko, eta lasai bale? Ez etorrik abian, gaueko amabitan, bagoaz hemendikan zau hemen ezin daztak izerbak izer. Hori dikusiko dut. Egin zeo zer. Az dozte zuemon ideia bat bez, Ondo pasau, Julian. Berde, nik seguro baiet, zuetaz horretuko naiz lasai. Ega, zer izan izitzaten, nigura ikusi. Honein, Honein. Oiazko bat! Bat botatzen! Tomate falta. Ez da ez eskorratuko, Me kauin, dio. Buah. Amar, zahardu duzu jamenik jaitzegik. Ata dunin, da gure asko hori, Jarrongo. Bibila dakar, gutxe bertan. Honein, Eskerrik asko. Neure bi etortzako guzta. Jutia lakua. Zan da zagardoa? Jarra. Beste batek jaten eta gu begire. Hostia, ez eskutxulete. Apa, jende, zein egin patata. Mira, hotxak ez duta. Gertu. Falta de respeto baina. Karrekin disfrutatuko dugu. Irazten bat dugu, Ezin badeu. Indit txipaldaketa hori eta, ostra, izan lehik Aiora garaia izatea. Zergatik ez. Osa, gelditu naiz mutil eta neska guztien gainetik gaur,
eta zatik ez finalera iritsi eta finala irabazi. Teresa, mami urtengo jakoia Sagardari berriro, Venga, liberatzen da Sagardo hori, Ze hostia. Liberatzen da hori, ja. La hostia, Han. Pepini. Txer, hau gola la berezu? Venga, tardi bat. Venga, hau gorrotxan gatik. Gorrotxa. Ongi, amaitu arte. Zeindu. Dia gero nor soltetan dutzu. Ni ezarri binez, beha tentazioa da osan bie. Hasta zurre jango nitxan ontsa. Ni hone gandia konforma binden nintzen, Goz, ni hori. Eta hone da, ja. Mela pela. Bai, ikusten dute psikologikamente dugu edo. Zikeran asko pentsetan dauela eta kontrolpean guztetan jakola daukitea gauzek. Orduen guazen hortik emoten ia zepazetan da. Ondi itzea nola jungoan azutu, esan nahi da, 3 duelista, o 2, o zema kaleratu goien etxakia da, bazpare. Uste mesede ingo dituela, urdin hori. Aio! Edo bera donegu, ze bera ikusten fuertien da. Listo? Venga. Piskat urdinen artean hitz egin dugu, erresagoa izango dela gogor bat edo indartsu bat kentzia duelo baten finale baten baino. Saiatuko gea elkarrekin juten eta orain dakagun abantaila mantentzen. Beste taldeko fuertena dalako. Balan, aurkari gogorra kenduko dudalako erditxik. Arte, eskerrik asko. Zer, 4 duelora? 3. Ismak bat, edo taldeak besteak eta nik beste bat. Isma bat. Taldea bestie, da beste zu. Oin arte 3 jondia. 3 eta etxea 2. O bat. Urdinezko danak esango neuka. Guztiz. Entzuten nire komentarixo itxik alun pasau eran. Pakto bat indabe mogun pentsatot, dana neuri botu ustiela. Hau superimportante, lasterketa bat iteko, Eternal lasterketa iteko, loain behar da, uretan. Hau, gozea pasau. Nik ez dugu, zeike. Nik ez da. Eta amorru. Bene, nago kemenin ingo lekua, Martu mana hotza, zendek. Batzuk gorriek bere aldetik zaiak, gu gure aldetik. Haigaituk pixkenaka pixketzea egin. Arrimatzen, baina ondik nahiko hotz asuntua. Ismak nahi aukera gozi, porque nahi ondi zindatxi aukera. Edo neuri. Edo neuri. Irire zago aukera. Nortzuk ez duzue Zuen neuri legi ustezu, Ismak eta honek. Nire neuri prinxot indartzuk harina jutikala. Neixote, bitxu, en cambio, bixer duluri banoie, guzteu guazten aitorra eskuti. Eta nor da, dauena momifikautu, ikusi zuen? Bitu, zan dauen doiten. Momifikautu dauena. Gorro. Ez, eskini. Pues igual tal. A ver, ¿quieres asmos cortos, Mineratik hotz egin bagoitze berie. Gu urdinek geu eta gorriek bagoitze behaienera. Netzat nahi honik. Gauan gaztiek, urota hoioz, eta bixara zako gueldizakin esnatzen gara. A ber, lokazten egiten agudo? Txita ez, inomen, joder. Hemen biarra izarte, orduk luze, A ber. Horra gonten dugun, denak ere. Gora, sekadero pajero, da gora guek. Apa zuen, jota zuen. Egunon. Egunon. Bai izan dela gau txarra. Gau txarrena, Txarrena, Hemen egon gau guztietatik txarrena. Izan da.
Euria. Gau osuan, ez dugu gelditu, euria. Jodidísimo. Jodido, baina kontento esaten da moruan. Joder. Manti, batatituz. Egunon. Bide, pobres olaxeek. Joder. Ia, pobre. Hau nik, honi betxio gilde ozer da. Hau moitzen. Makiltxo batekin holan joa berri moitzen da, edo. Hartzalduan, naza. Tienes vuelta, y ahora guay. Es albo, cucharita, ni amen. Gora eta bera bakarrik. Es que... Teresa ni purxe izterrin, zuri purxe beste izterrin. Tolan gora eta bera bakarrik. Gana denbora guztien berba, ziten zauen, Zeletan azan, holan zauen, bueltata. Jauen dio, venga. Beste ordu bet pasata. Jauen dio, egur baiteko teipardien, barruen. Hau ja goteri ebetxun, parin, Nun baite egon berda, mutil? Tat, han. Hau. Barra, ez mobilu, Txau geldi. Tia, goazo logo gizona. Eta hementik nok ez da duelorik. Danok intozu ez duela? Gorrotzak eta... Osa, gu hiru gelditan gara Isma. Lau. Bat, bi, hiru. Eta zele. Bea ez dugu egin, bez, Zele, kalo, vale. Zeleta gero. Zeba, hau ela, puta zemi, ondoak. Bai, horreaik, zentot konta, ni pentsetan note... Zeu kantau zu dana. Zeu kantau zu dana. Ei, broma durke, Broma da hostizia betxo. Dale, bostizia bat, ozeri jotak pixin ponte mongotan. Ei, kakiten ote. Txatzen. Hombre! Iepa, egunon. Zer moz gabiltza, ederkin loinda. Eta zu? Zeu bezala, ez? Guriko ni meleko zoa, zer? Bueno, presatzo dute, pixkate biltzeko do. Venga, guazen, potiki. Bai? Motzila eta zu? Ez, lasai. Ui, lerrarin goaz. Hau ez teko berbaiteko genarik ala. Bai, egunon. Venga, jarri hortxean. Egunon. Zer moz gaua? Ondo, tentzego baino beto. Bai. Bueno, eurilla. Ierren borda, gogorra, eurilla. Nongi, alerea gontu du, Bai. Ta, zeo zer patu zeola... Mantakaz? Eta horrekin nahikoa? Nahikoa. Ez dakit aitoren arpegi horrek, ez dakit... Ezin loen. Zeba? Eurille, bai zema eurin duen, euri asko, Gatu ez? Gero manti pini hau gainin, da mantira hazie pi, po. Jode, bazen garaia, Isma, nastuta daudela, mentxe? Ez urdiak edo batean eta gorriak bestian, ze gauzak aldatu dira? Gau honetan, abai xoleta. Jasia, ulertzen danok. Teresa, egunon, hementxe mundua Teresakin. Ze, oinikan lukartuta do? Pixka da. Pixka bat? Baina, bueno, ja nabaitzen duzu ja pixkate gauzak aldatu direla, zuen artean? Bai. Pixka da, ja estrategia pentsatzen bakoitza berea aurrea alik eta gehien iteko. Hemen gara danak kontraixua, baina, bueno, harmonia eraman behau ekipua, garaxe da. Atzo Aiora eta Teresa ondo bazkaldota ero. Bai. Gustura. Txarto. Nola txarto? Sobran zagardo botilla, sobran patatak. Hau zer da? Ogia. Ez que hauek ez dira zu. Vamos, nintzen ez da berakatza bai. Eta, bueno, beste amaitza, hementxe, botuak. Bueno, ikur ezagun, lehenengo izendapena, norentzat eta, bueno, Ismael. Jesus Ismael. Ismarentzat. Isma. Lehenengo, botua lehenengo izendapena. Bakarrik amak este kabretan danean. Bai. Bueno, bigarren izendapena. Bueno, jaja, baina, arriskoan jarriko duzutela, Eta kasu honetan ez da izen berdina, baizik eta beste bat. Aitor. Askoiti. Egurrola. Ismak boto bat, Aitorrek beste bat. Bueno, batek errepikatuko du. Kasu honetan, Ismak. Vale? Isma bi, Aitor bat. Bueno, badirudi hemen lehia dagoela. Aitor,
Bigarren botua. Binaboto. Hola, negongo da. Bai, uste duzu? Bueno, bai. Agian zuen artien itzen duzu, ez dakit. Baina kontua da hemen batek hirugarrena jasoko dula eta kasu honetan Isma izango dela. Isma 3, Aitor 2. Eta ez dakit Isma, zer txarra egin duzu hemen edo... Ez dakit, hori galdetu baek, baina igual haul ikusten dozti edo. Haul edo indartxu. Edo indartxu. Nazain, neu jango naz. Bueno, momentuz ez, ze hor Aitorrek ere lortu du bere 3. izendapena. Gorriana nire kontra, Urdinen nire kontra. Espero zenuen hau, Gorria Aitor? ikusiko dituzte. Baina espero zenuen edo? Ez. Ez zenuen espero? Hori behin espero, iragarle modun... Txarra. Bueno, agian baduzu, etorkizuna. Isma, zure 4. botua, 4 eta Aitorrek 3. Gaurrengoa Isma toketan dame bai. Bueno, izan iragarle. Mentxe, zure 5. botua. 5 izendapen Ismarentzat eta 3 Aitorrentzat. Hombre, argi da unortzuk daurien dalo. Hombre, zenbatuta zenbatu urdin dauden, bueno, zu izendatzea, gauza bada, baina zu gainditzea beste bat. Hori da beste gauza bat. Bueno. Da zeigarrenera, no, Edo bestak jaz dire kontetan. A ver. Akumulazion. Ordon, Isma, arriskoan zaude. Eta orain nik behar dut, 2. bat. Aiora, nor eta zergaitik jarriko duzu arriskoan. Eta ongi pentsatu, Pentsatu eta ez detin kolonengatik. Pertsona fuertea ikusten detelako, eta neska bat irabaztea nahi dut programa hau. Bai Teresako, bai Niko, eta horretiken Nekane aukeratu dut. Vale. Ordon, Nekane, duelura. Neska bat irabaztia nahi, eta neskara duelora. Eskorregatik gan. Eta neska duelora. Bueno, arriskoa jarri, bere intentzio da zu duelora bidaltzea. Baina fuertea dalako, Karo. Nekane, espero zenuen? Bai. Bai? Bai. Naiz eta Aitorrek jaso 3 boto, ze askotan... Bai, baina hori itxura da bakarrikan. Behaik badakite 3 direla, eta gu 5, eta ja, antzematen da elkarrekin emongo degula boskaketa, eta hor ondo gehatzeko dozea. Hori zeukuzazu, Hori paktu zeu egin dugu. Hori nire iritzia. Zereta, etzinen zubera 2, ze? Guk edo hart niz dutzen eze be. Badu nik uste honi, pera jate klaru da, bela? Ni bakarrikan esan dut, 5 botu Isma. 3 Aitor, hori badakigu. A ber, ikusten da, hori ez da zer berria. Hori da. Argi da, elkarrekin itzen duela, bitaldi. Bueno, 3. bat behar dut. Isma, beste behin, nor jarriko zu arriskoan, Isma? Gorrotxaldetik badakit kirolin bezala eta honena, atzo ikusi izan. Baina uste ez dago beste fase batean. Uste gorrotxaren emaitza hobetu behar du. Aprobetxatoko erori. Bai, ze entrenamentuan eta gimnasioan kristuan ematen duzu emaitzak onak eta gero probetan beruz juten zea edo ez dakiz. Eta hor landu behar duzu. Gaur ez zea jungo ludera. Teresa eta Aiora eta Nekane 3 nahiko ondo, hori aurrean, Seleta kenduta aurrera zegoen eta Aitor ere bai. Eta, bueno, niretzat atzoko dezepzio gehiena edo gaur aukera emango diotela erakusteko pixka bat edo amorro kentzeko, Gontzal. Ta? Onartzet, pozik bai. Bai, normalian zuk 0 € eskaini duzu. Pozik, dolo eta juta usten zait. Arriskoan zaude eta Nekanera arriskuan. Isma, zu izango zea lehendabiziko duelista. Pastela. Ordon, zuk aukeratu beharko duzula bien artean. 2 lagunen arteko duelua izango da. Bai, batekin duelu egin eta bestia libratuko zuzenean. Segi guztio kanpamentura, pentsatuan eta aukeratu. Duelo horretako bakoitzak lagun batera emango duzu. Bai. Pentsaiten nozen 3 egongo zirela, bente 2. Baina, kartara. Bai. Hortzen dagoazu poderia. Azkenean biren artean irabaztea da bat edo bat. Eguneko eta 50 aukera daukazu. Azkenean fasilaua. Claro, Nekane eta Gontzal, bere erabakiaren menpe zaudete. Bere esku. Ta, bueno. No tengo ni puta idea esaten dana, pentsakot. Animo eta guain arte. Bendie. Isma marronako, Marroia. Zuretzako beti. Osea, beti, esan lehen, que pentsain bota ber zer dan be baionen anin. Ez que salbatu behar duzu zure ipurdia, osea. Zele, esan, prest, Bai. Hombre. Laguntzaile. Lehengo gunetik esan dugu, ostia, Nekanen kontra, bai, june duz eskezara, puta makina. Mil esker hori pentsatzeagatik. Sentitzet, Baina, lasai, espero nun, Zalakua
ikusten zaituzte, zea Teresa eta zu bilok oso elkartuta zaudetela. Bai, azkenen gara elkarrekin. Ni atxoia pensan eban. Bueno, oin beste neska, beren kontra, ze ni nire taldian gehatu naz neska bakarra. Baldin bazinen aula, problemari gabe ez dut mantentzen zaitugu hemen, baina eski indartxo izan da... Hau finalera jutia, ez? Karo, eski ala da, baina zeren ez ahul, pues... Jerren, libratu zea, naparra? Libratu zea. Hostia, nik utzan. Zu aita? Zu denbora guztian esaten, ni jungoraz. Joder, seguru nago gaina. Seguru nago, ni jungoraz. Eta gorrotxore, bai, liberatu da? Bai, gorrotxore, bai. Izan da benian, jo digo, bun, jazta. Seguramente Gontzal eliko dugotela. Ez que ez dakit, ez que neskatzi bildura motazta. Ez que nahi pila. Nik esan diot, aukeratu dela oso fuerte ikusten dutela. Eta todavía ezaguntzen dela honen fuertea. Eta hori ikuste dut, ez dakit, torpe hau, mosketoiak hasta honan. Eta nik usten zaitut prest, irabazteko baino dut. Bixi, hori bai. Ni esan indot ez, hori noa pentsetan. Ni buruan gatik ikusten zaitut superondo. Estratega eta eres un zorrillo. Bai. Beha beti egon bada kontuen alzaela joan. Ze bestela baz de confiado por la vida eta... No, konfiatu ez, baina horre. Pentsa bindo ja, Esan ningo talik eta alinen nolan ja presta egiten gara. Gontzal, joango gara. Gargin, ondo. Bai. Bai. Así que, alik eta harinen hobeto esan. Dulo eta temas, chaval. Azkenean, eta holan presta egiten gara eta jazta. Bai, ezingo da. Ezingo da. De alto voltaje. Arze dute, polik asko. Volta. Bueno, benetako lehia, ja. Bueno, billo jungo gara. Bueltau, borroko. Joango zari bideoz? Bai, billo jungo gara. Lehen hitzein dugu. Ni juten manaz, zeu laguntzaile, eta beha zan dugu. Ni baita ere, ni juten manaz, zu laguntzaile, orduan billo jungo gara. Luzi bada, Gontzala esan ez aukera asko guztot. Lehenek irabazteko, motza bada, Gontzale indarrin kentzto fuerte bela ez. Baina eskibe peligroso guztot. Komeni zaigu kentzia, gainetikan, komeni zaigu. Hauen dia zilo bizi, Eta lo, ez. Hola, barraka. Bidalduko dugu. Argi, Bidalduko dugu. Psikologikoa bidaltzea, urrientzako izango da. Hau da gure baza oberena. 3 beraiek. Hori da pasada bat. Nekane bera aukeratu du berak, ez gorriak, berak aukeratu du. Eta gero nik azkenan nire burue bai ikusi behot, ez? Zimaz, Duelo de Titanes, espektakulo montoko da, han egongo zarien nervioso danok, eta hi listo. Ez que azkenean. Fuera, 200%. Bueno, ez da ikusten suerte, Vale? Orain arte! Eta irabaz da bakizuen non dauen. Gorrian. Oraintxe hor. Hor dago irabaztea. Venga, egurre, Venga, tope da. Oie zein lehen bezala, Oin mantak sobran deko zuen. Urdinak! Oin nire baina zurdina, Espero kontza etortzia. Biste Ismare ikusi da neko kompleto dela, buru naula, probak analizatzeko eta ikusteko. Probatan kabroi edo hori, Oso gogorra da Isma, Nik uste beha botatuko ala. Ez ez dugu imaginatzen kampamentua Isma gabe. Ez Isma da, esaten da, festan bihotza o festan alma. Arraro izango zen, bera gabe eguten. Duelistak, laguntzaileak! Venga, etorrien atogora! Duelista eta bere laguntzailearekin. Nik eta zabez, venga. Esan duen nahi ba, hemen zeo zera raro goda. Bueno. Ze, batean ja, barreak ja desartu dira hau ikusita, ezta? Bai. Bueno, barre azken haitun dunak, hobetu esaten. Bueno, Gontzal. Eta zeratik Gontzal eta ez nekane? Bitu, azkenan izindea portzubet Gontzal ezain dozte pozi dauela joatean duelora, disfrutauko dauela, eta azkenan biet dire oso fuertak, bakotza bere lekuen, adiez Gontzal ikusiot dala un toro. Eta bitu, azkenan froga baten ze pasaiakon. Osea, inoz ez dakizu zer aldan pasau. Gontzal, indartsua zara, kompletua zara. Normala naiz, ez dakit. Bueno, baina duelok eta kanditu dituzu, eta probetan ere ondo lehiatu zara, aurkari gogorra. Bai. Eta berak ere erakutsi du, eta oso lehiakorra da. Baina askotan, emakumea delako agian ez duzutela aukeratu.
Hori bakarren bate baino gehiago pentsatuko du hori. Ez gaizki gelditzeko mutila aukeratu duzula. Zu buelta motatzezu beti, behar da fazila bat pentsetea, ikusten dutela, bera dela fuerte hau bat, eta itzikot, han, zer nik guro segidu programan. Bueno, zuk ere, kontent. Ideia bakazute baina. Libre, hostia, ni pinozte zuia berriro. Nik ez diot ez esango. Fasilidadea bat Horan aukeratu dugu eta Sandi kidea laguntzeko eta pres nago laguntzeko, topera. Eta zuk, seletan naiz eta erdi lesionatuta egon, eta naiz eta atzo ez zigo soka. Ez da ordure. Ez da ordure. Ze gaur berriz ere sokak izango dira protagonista. Ez da 15 metroko kuerda bat izanen, soka bat, baina, 6 metro. Ze izango da proba? Herrikirola. Lasto, jasoaldia. Hori da, baina zuek montatu beharko duzue polea. Hau da, soka beharko duzue, poleatik sartu, jeitsi, eta ja, txak, prestatzen hasi jasoalde egiteko. Bale? Igoko duzue libre. Eta ezin duzue goiko soka ukitu. Ordon, pres dagoen lehendabizikoak emango dio paso 20 minutoko tarteari jasoalde egiteko. 20 minutoki pasata, jasoaldi gehien ikendunak irabazi eta jarraituko du abenturan. Eta bertzik hartu beharko txerako bidea. Oso garrantzitsua, lastoa puskatzen bada, galtzen duzu. Nola ikusten zu? Oso berentzat. Beradeko kriston indarra, sokan bebai izmak esan dau ona dala. Estimua gazuten nahi, Ostia, kriston estimua, nik oso arrunta nahi zegi esan, Ni agurre mongotxet, fazil ez nuako izisten. Eta laguntzaileak zuek ezin duzu zer ukitxu, baina bai esan nolin bar den, aholkuak eman, estrategian parte hartu, zentzu horretan. Ziten ni soka askotan ez da gutxi. Isma, 6 metroko soka eta gero jasoaldiak, ez da gizterren gogorragoa. Bueno, nahiko horrekatua, ondo erabiltzen behar gorputzaren postura, teknika, importante da. Endekatzeko, 20 minutuko lana, nahiko gogorra izango da. Orduan, bueno. Kudeatu, behar da, ez? Jakin behar da kudeatzen. Hori da. Indarra, esfuertzua eta bar, eta bar. Bale? Bueno, bi leku, bi kolore, aukeratu. Urdina. Karo, noski. Behiegi horia. Horia. Bale, oso ondo. Orduan nahin joan, aldatu lasai herrian, etorri, eta aizue, onenak irabarazela, sorte hon, bale? Hala ba. Bale? Sorte hon. Venga, bai. Eta mala lotxe hori bideratu... Hombre, bakizu. Norgehiago kaunetan, Nik kurdarako bai dakala gasolina kerosena bakarrikan. Osa, arretzen naiz, hilotze ez. Eta gero aguantau behar goian, hor dakator nire gakua. Nik gaur alde ikusten, eta xesukan esan da emon bera jungo da egun oso beto, baina esplosibo ikusten nik kontzalo honetako. 5 minitxon da hiliko, baina eroke besu karreutekun, perri da. Behin besu karreutekun indarra, bizu horte nik egizta. Ondo iren badezu polearina, geho lotxia ondo ezea lastofartua. Hoi ondo lotuta badakazu, geho 20 minutu horiek zure abia. Lehenengoko momentu nalben aldoten aprobetxau orgoien nauela, bajatako fardoan bebai, holan saltoin, eta bajatu fardagaz. Gauren estrategia guen eizte, ekipo munez gote hori gauren estrategia handaz, amistadiak eixeuke bestikin, gaur kontrakuteko, ez da bentzan jak guren kontra jongo zenip ez, jaure pegungo di gogorra nominetan edo... De momento doaz korrin kontra. Bai, hori bai, gure guztikara nahi xuguta. Holan joango da. Korrientzat, impacto psikologikoa izango da Ismak ez ikustea. Porque Ismak egia esan, Nik ikusteet, o kanpotik ikusteet, gorrien laro gehiago. Bai. Gaur izango da kriston dueloa, azkenean. Gaur amaiera arte igual ez dakiko zebez, bueno, depende zokan zelan nabilen. Gaur izango da intensoa eta kontuz. Kontuz epaseko dan. Gontzal, nekane, urbildu mesedez ja. Jarri hor atzekadean, bale? Bai. Ondo. Bega, Isma eta Zeleta jarri hor. Bona, Isma, nola zaude? Urduri. Urduri? Dena emateko pres? Nahi, lila begitan gauzek, a ber. Oso ondo. Gontzal, nola zaude? Ondo. Ongi? Bai? Esteko prest. Bueno, sorte hon eta onenak irabarazala. Duelu hasiko da. 3, 2, 1, hasi! Ondo duki, Ondo lotu ez dela jauzi. Apa, ontsa. Apai. Gogor zapaldu, Hortik ezin zea jaitzi hori. Venga, gogor zapaldu. Apa, Isma, venga, animo, va, venga.
Ondo soiz, ez? Ondo soiz. Bai. Tiro. Ondo pasapunta. Pixka gehiago soltatu baino lehen, albadezu. Opa, esku beste bat. Ondo, punta sartu ondo. Venga, beste bat. Kontu zeuki. Ondo zuaz, ez lehertu, venga. Hoi da. Venga, Isma, ba, beste pixkat. Pasatzeko tira pixkat. Hostia, uixez, ba! Bajatu! Hau en la puta! Gehiago, metro gehiago emon. I metro gehiago, ateak gehiago pixkat. Hoi da. Venga. Nekatzen basea jeitzi eta berriro, venga. Epa. Ondo, ez? Ondo. Venga. Bai. Txoka mugitzen alda, bakarrika mugitu. Entzun, hau urbildu. Urbildu. Ze oso urrun egontzea, urbildu honea. Hoi da, hortxe. Hoixen. Hama sartu, Ondo. Lasai. Vale, Isma, enorme! Hau, pues, venga, va! Vale, ya remente utea bera, Irutika da punta sartu eta bakazu, Venga. Hau, pues, venga, va! Ez gauzi sokaik, Ondo Gontzal. Venga. Bera pixin dugu, Venga, Gontzal. Oso ondo. Venga, ora. Hoi da. Dana emon. Hanki gaina, hori da. Iep, segi. Hankak behar dituzu, Ze jabezuak lehertutak dituzu. Beste pixkat ez gauzi bera. Hau ez nahaztu, bilekin aizea egiten. Zure kontrandua hoi. Hanki epinanki ondo baina. Epinanki frenetan ondo, bestean epinian gaine. Estaran bajatu Isma, esan bozu. Teknika, Bilok, teknika. Ondo zagoz, Venga. Ondo. Jau, entzatxelen guixin egota, la hostia. Teknikarekin zaiatu, hankakin. Teknika ez dakat. Indarra euki behar dezu hanketan. Holan zapaldu, soka. Venga. Hau pai, gora, oso ondo Gontzal. Venga, segi, tirada baten, segi holan, oso ondo txapelduna, venga, segi holan. Hoi da, venga, pixka gehiago, pixka bakarrekan. Venga, azkenengo tirada, venga. Hortxe. Momentu garrantzitsua, Ez askatu soka. Oso ondo, punta sartu. Ez baba, animo altzeu misa, por cojones altzeu misa, Hankakin zaiatu seguridadia egitea. Hoi da, venga, oso ondo, primeran. Beste eskukin albadezu lotu, pixkat, bilak, aldi berian. Eta ahoakin lagundu, hori da. Hoi da, primeran Gontzal, primeran, venga. Venga, oso ondo, geitzik, poliki, kontuz eskukin. Venga, puta madre. Hanki, kolego hankak ondo, txartu guz hanki. Pinian gain Isma, sokin frenetan. Venga, ba, dale gora. Venga. Oso ondo, Gontzal.
Ez galdu, ez galdu. Kontuz, Hortxe. Ez. Beste eskugura. Oin behiratu nindagoen ardilla. Nahiko depozu, ez hau juten ari da. Animo, Isma. Esku kipiño ondo, kolokau esku ondo, deskantza utete. Venga, joder! Venga, aldo zule, Isma. Pentsatu behar dezu, geho, hortikan ez Nire dola jakitean nola egin korapillo. Venga, bale. Baina zeinekin, honekin. Hau da, pasata, ez? Hau pasatu bai. Ba, hau da beste punta. Ez. Kaso, mana izan, minik ezartu. Punta, betik, gora. Gora pillo guztietatik. Bai, Hoi da. Gontzal, lotuta dago ja? Ja, lotuta dago, ez? Bale, orduan, 20 minutu, venga, oaintxe, behiantzako, 20 minutu, Jasoaldik gehien itien dunak eramango du duelu. Burukin, oso ondo zuaz. Ez botatu baiak, venga, ba! Ez. Oso ondo pixka gehiago. Venga, pixka gehiago. Eta bat, erdikin ja dakazu, erdie. Tak, venga, jasoaldi bat egin da. On kontuz, Eso es. Zapaldu eta lagundu hankekin. Oso ondo. Hortxe. Bea, Gontzal, jasoaldi bat, ondo. Venga, hasi. Salto, ba. Venga. Zer, esizu? Oira, ja, listo. Bi. Txarrena da, pintzea. Gauzara bestetan behar dutela, bai. Altzeu, baina zukun gura. Tentzau. Bai, tan zer. Ya está. Hortikan jausten bada ez da zer gertatzen, soberan dakazu soka. Hoi da. Isma, venga, va! Beste bizka! Ba. Venga, va! Da, eskuputa, joder! Hor, ja, egin da, 3. Hirugarren jasoaldia, Gontzal, 3. Haupa, Isma, venga, va, ekin. Dios! Puta, ero! Deskantza nahi badezu, Bera ondino ez deko, ez da soka. Odara mantente. Hoi da. Fantazia, Venga, Isma. Zuek eskereko azerrementatu benetan, Ba, hoi da teknika oso ondo. Soka eta gora. Pizkat, gehiago, hortxe. Venga. Lau, Gontzal, lau jasoaldi ja. Oso ondo. Zaiatuko naz berriro, bea, eske alperritan. Bukea ondo, hankak ondo, bagizu bai ez alda bai. Hostia, Dios. Xup. Venga. Xup. Hoi da. Gontzal, 5. Ay, Dios. Cristo, miniten, no sé, joder! Kontuz lasto fardukin, Egon lasai. Zer, mendikan pizka jauzi egin da, lastua. Hori da, ondo frena guzuanketan. Cristo, mine, joder! Aldozu, betxu, bider dizizu ja. Deskantza nahi desuna. Guak lertu arte. Bai, baina euki kontuz ez zapurtzen. Ze apurtzen badezu, dana pikutara. Venga, Isma, ba, beste bizkat. Luzatu gehionka. Eta eskeranka dakazu kertuta. Giratu eskeranka eta zapaldu beste modua. Oso ondo. Indar gehiago egin behar dezu onkarekin. Ez, frena gukin ondo, hagin frena guzu ondo. Bota ipurdiatzea, seri. Venga. 6. Gontzalentzat. Cago en Dios. Ziepa. Zap. Hortxe. Que miniten no sé ya nada más apoyar. Hoi da. Vean. Ja, piso, zapaldu ondo. Ipurdi zehatza. Bai, ja.
Holan imposible gotea. Hortxe. Mariko nabel horrek, korrekita. Hori bueltak zerretik ematen txuzo, Gontzal? Odol pixkat. Zea, hanketa aramateko. Emeritzi egin da. Baina, 25. 25, nahi txuzo egin? Bai. Zabe. Hortxe ikusten metro bidi bakarrik. Oh, Dios! Dios. Hogeta bai, venga. Ba, ulertzen, baki, nari bat zabarri bezazten, ulertzen. Hostia, ez du putea. Ja, ez. 5 minutu falta, 5. Hostia! Venga, Isma, venga, saiatu. Bueno, ba, Gontzal, 25 egin nahi zenituen, ba, hortzen dokazu, 25 garrena. Kontuz, lastukin, kontuz. Txago portu kontxe, kusiran. Portu mago ba. Hortxe. Venga, 26. Venga, saiatu. Venga, Isma, gura. Ez que, a ver, ez da muskula gaitik, ja. Osea, dire eskuek. Lehenengoan zenuen, eta bueno, atera zaizu izki. La hosti. 30 segundu. Gehiago, emon. Da! Venga, eta 30 garrena. Gontzal, 30 jaso aldi. Primeran. Venga, 30. Venga, ere egin da. 10 segundo, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, denbora, beraz. Gontzal, zorionak, irabazlea jarraituko guztu gurekin. Lan bikaina. Nola eskuak, nola itxuzu eskuak. Ondo behatzak bakarrikan. Bai, ondo? Bai. Primeran, Primeran. Onze hostixen bionik. Andrasko biaz. Urpil, nakideok, jontzute ez? Txikilla zituen, berrota zazpiko hankadun txikilloi, bitu? A ber, matxitoa gimnasio guten zatineak, batidoak egun guztia eta arroza eta puta mierda. Ni, makinako palmerak, Coca-Cola, gominola eta bitu, Kuda, gomik. Baina, bigarrenean ja... Hau da. Joda. Ja ezin hartu. Eta hori nitan mal, beha, sokatik igon eta zure odola joan ikusten be bai, jode. Egurrek mota media. Lehen baina, pasen aztik izan amorrenukin, jonek alde balako ondoli dukete. Ondoli amorru dukete. Amorratzen zen, jine kabli ikusete aztez asko. Kriston subidoi esan da, ja, polean sartzea eta soka behian eukitzea. Hori da, kriston subidoia. Hori da beste froga bat. Ni entrenatzen dut abilade finak pistolakin eta eskopetakin. Abilade finatia gauzak fin egiteak eskuekin eta behatzekin. Eta hori izan da, probai gorrena. Hori esan, lokarri txikila, poletekin pasatzea. Eta ja batean pasen denean, hartu, hola bo. Hortzak utzi arte hor, erintzea. Dana txarto. Bai. Dana txarto bentzeta. Izin de fallo tonto bategarren erroa ditu eta jazta. Zingo txegu. Antxeko izu, Bai. Ni uste, Isma oso urduriz. Bai, iserritan bai. Ez, hasieratik eta urduri jarri jote, bakizu zertan pentsatzen nuen, irabazteko eta oin buelta. Bai. Ara nola, ze show, Karagarria izango da. Nondik agertu. Karagarria. Aguantetan nabilez negarritarren, porque luego me llaman la llorona. Ez pentsat hori. Cago en Dio. Urduñak, etorri, Gontzal eta nekane. Ze, korrika, bainik entramito gehien behar. Jo, nola dituzu eskuak? Bai, pixat. La, lehmino, dena odoletan. Hau bakarrik, behatzak. Osa, suerte dukidet behintzat. Bueno, hementxe datoz hauek eta... Noko barrik amaitxu di. Ba, bai, bueno, amaitu ez dakit, baina, bueno, gutxigo izango dituzula hori seguro. Bueno, basigo naiz txapeldon handiarekin, zorionak. Zerri asko. Eta, sufrituz eta kostata indako dugu gaina. Zera batian, orgoian,
Ni esan dena, kerosenokin iotzen dut soka. Kerosena bukatuta gero, amorrua eta burua. Eta azkenean biharren saltxaldian hor soka pasein dut, eta ja subido ja. Ja beste proba bat hasi zait. Eta gero, oitka maika... Bai, hoi ja zan ja amorrua. Eta lastua puskatu ezkero, duelo galduta. Bueno. Eta terreno, ondo dagoela, baina terreno peligrosoan sartu nazela, baina, bueno, aurrera eraman. Zorionak, netan. Eta ere, txamponaren bestaldia. Kau, bendia, Tontua, tonto! Azkenean, angoien egonda eta jauzi. Tonto ez dakit, baina zuek dagoazen esperientzarekin, ez dakizten bat duelu. Bai. Nola galdu duzu soka? Zengo, azkenean, bai, lehenengokoan, igon. Jauzin jata. Bigarrenean igon, eta gero berriro berantza. Hirugarrenean erdira arte, eta ja eske, vamos. Honek errandu, hortxe ginela, hirugarrenean, txarto, zeia indar guztia hortzen ari zea galtzen. Claro. Ez da, Isma? Oida, gontzalea bai pasazo berdina. Ba, dinotzut, indarra ditik ezala, Zindana, esan eskuek, osea, eskuetekoaz... Bai, osea... Dena altxata... Eta, karo, a la mínima iten doztela holan, eske ja, zan... Horrek, digan postura no zeuna, pena zugarena. Bai. Hala ere duelo ez duzu hemen galdu, Non galduot? Aiorak nor nominatu zen adibidez? Taldeak nor nominatu zuen? Aiora da bere jolasa, azkenean. Bakarkakoa ez duzu esaten beti. Bakarkakoa zeizin de. Kenduta bat fuertea, kendu da edo auritako bi, edo ni. Azkenean kendu ezten niri, ondurteinako, karo. Komenigarri berentzat azkenean gorrotza eukitea, hor. Baina guztiok eta gaina aitortu duzue, Aitor nominatzeko itzein duzue. Eta orduan Aiorra zer dijoa bestaldetik, eta berak nominatu du nekane... Karo, nire bai, nire algotik. Nominatzen altzuen gorrotxa ere, Karo. Berak erraiztan altzuen bidea. Bai, gero finalean ze gureko dau. Nire aurkitu hor finalean edo gorrotzari. Nahiagoko dau gorrotza ikustea finalan. Hori da, berak ere jolazten dula. Karo, jolazten bada. Ondo. Zeke, Seleta, Gontzal eta Nekane, ikusten duzue. Eta zer gertatzen alden, eta hemen gero bakoitzak egiten aldu bere... Seleta egon da duelo osuan, holan. Nor? Seleta, Gontzali behiatzen eta holan. Hola, ez? Ei, berro egingo nitxun. Logura, berrogei. Logura, agurtu gure Isma. Hola, nabaituko, bai. Suerte. Suerte beha... Suerte que estaba bien horrek. Suerte beha kontuz gorriekaz, Bueno. Zerreki, como nahi zubiarren. Venga, handik segi, bikote. Bueno. Venga, ba, ongi zan. Sendatu esko gaitik. Bueno, estardure, ya. Bueno, bai, segi. Venga, agur. Isma, ze bi aste? Bi aste, aserre. Danetari pasau, ya. Zure honetik aterata, eta gaur, taka, porrota eta txera. Holan da azkenean. Jo, eske hain, karo, Seleta ikusi otolan eta nago purtsu betolan, Ze ba? Jo, azkenean penea motozte. Lasai, Lasai, oso tipo alaia zea, baina... Bihotzare nik badakit hartzen daukazula. Eta ez tikila gaina. Dios! Tera gamin dut, etxon. Ya está. Lehen galdin negarrez, gaur ere negarrez, konkixen ikusiz genuena. Joder. Zer du saio honek? Hola, lehen galdin ere denak negarrez antxe Tarragonan, eta txara gaina bakarra izan, hemen negarrez eta zer du saio honek edo zer dago hemen? Azkenean jentea zagotu iten duzun, jentea, jo que se. Konkixene, bai, eta egun gehiago eta beste gora batian. Negar begain nauen, Bai, ez dakit zer dekon. Eta igual da ikusten doazelako 3, 5 kontra, eta kristopena emotoztez, bueno, azkenean fizikoki behai hobeto gonaz. No bie posi dekot. Ez da txarro. Bai, bueno, segidukote ikiziotena Ismaelegaz, ikiziotena bat segidukote oin lantzen nire kabuz. Nola ikusten zuela ja orain? Seleta igual urduritzen hasia, ez? Bai, ni uste bebai Seletaen kontra joango dire. Azkenean Teresa eta Aiora dauz batute, eta Seleta dau hor pakarrik igual sentituko da, ez dakit. Hemen mundu guztia jolaztan ja. Nork irabazi bardu? Hasiera batean gorriak ziren, munduan janbartzutenak ez dakiz zer. Seleta, bede haukindot oso argi, beti ani. Naizte sokea atxo zigon, Seletak irabaziko dago. Zer dituzu? Bai, zuk esaten zu fuertea dela, baina legalien Aiorak irabazizon. Claro. Seleta orain ja, zeira gok, noski tensio eske, hurrengoan. Bakari gotea, lasteketa batean bakari gaude, Bai, landu behar da. Hombre, da. Ez da familia bat, ez dakit, udaiko bai. Alare ez dakit, konklusioen, baina ez da beste negarra ikusi inoiz ez programa batean.
Bi astetan ja, nire bai hasta urduri jartzen hain ez. Ja, azten hasiko zara, bai. Zaila da, baina, bueno. Hombre. Joan aurretik, norbaiti zeo zer esan nahi. Ni eskertu indot hau aukera berriro bizitea. Azkenan, nintzako izine zubidon. Ez da gizu? Hemen geldituko naz? Beha ja, leku guztietatik ikizten da. Eta hoin zeik izioten izan Invictus, kirol geha biten. Bueno, zumba zahaztu, jarraitu izaten, Igorreko ikurdirik ikusiena izaten, hori, segi, eta garrantzitsuena, ez aldatu. Segituko. Hemen, ezagutu du zure beste aldea ere. Hemen ezagutu induzula, hostia. Bai, baina behar da, bizitzan behar da ere, orduan ez aldatu, beretan. Sei orduan, eta bueno, mentxan gauztarako, Tokaio. Azkenan ingo zunean, Horrendik ez. Bai, bizkat. Que ves de torcenos, bai, kizu. Isma gutxi daude. Claro. Bueno, zaindu eta ikusarte, bale? Bai, bueno, ondo paso zeu, berdin. Bueno, agur. Bueno, fiera, aio. Agur, fiera, agur. Apai. Vamos, ¡Corre! ¡Bótame la hostia! ¡Un momento! Ate zoko. Ja, Manu, sartu zean ekon operazioa eta nik gelditan daia kapitan. ¡Irabazia, zura, tira! Izan Invictus. Zadabilen para guztien psicológicamente zindot. Nahiko ya! ¡Ni de palo, tío! ¡Venga, joder! ¡Ah! Geure ekipo kriston lan egin du, hala, urrungo aste arte. Gu, lolo zitera. Bien urdina, bien! Ja entzun dute. Entzun dute hau. Bien urdinak! Urdinak! Urdina, ze hostia! Ze hostixea bizu ekipu gala! Basen nahi bazkaltzea, Me cago en Dios. Aupai! Zer ebile aupaikia? Zer aupai? Loka puta. Sonkie, gaurre! Oine sonkie! Sokia berrio. Haulen aldu da, kantzeute pakatu inda. Izmaldu dagoiko punta lehen hau, oso gizartze dela soki hauzi. Arrio gaitxi behar, eskuke ja la puntita. Joda, erreta. Altza, ez da bat altza guen. Zomat altzaldi, alda. 31. Hostia, eta gazak? Utz. Ez. Ez deu ez da soka poleatik pasa. Kau, ez txartetaz para gomenaz. Bain doblatze ditugu, pertsonaz bikoitza, ja. Osea, que... Zorionak. Gorri hau egotxo, jota, birrindu, ez da, inoz tegerako tente. Finalea jagoa juk, bostu hori. Apordinak, nekabitzo. Gorri hau, eta guillotina. Mentxagu bez, pistoleru hemen. Hemen, pistoleru, Jota zua. Hone, pim-pam, pim-pam-pum. Me gusta gatxara gaztxu. Ez que elkarrekin mantentzia indartzia da. Gure arteko indarra mantentzia da. Begirata, botera asko dakagoen. Eta putada orain guretzako bai. Imagina. Eta azken egin, bueno, hori eta izlen beputan gauza leuta, hori pazkontzko leuta lego guen. Egrisiko asko lehen jate, baina... Hori, puta, bizi izan behar da hori. Zapote horren afaltzera pasatu. Alegría de la fiesta. Bueno, zein dut, listo, ez da, dilla. Oen baki uzi marran, ez da? Primero, segundo y tercero, hemetxa daude. Venga! Apa urdina me cago en Dios. Venga. Venga, jota zua. Oso gaizki sentatu zait orain, kanpamentu amaieran, egin dute urdinekin dako baien oiua, ze horrek demostratzeu, talde bat izaten jarretzen dutela, eta teorian ja taldeak desagertu dira. Unifikazioan gaude eta ez dago talderik.
Prestatoz? Beti prest. Zuzenean al grano. Zuzenean, bai. Bai. Lurrera, zuzenean, ez? Honea, bai. Zen bango iguan, 2 kilo bai? 2 kilo bai, venga, 2 kilo bai. Baina, benga, o ze? Ze ustezu, emango dula, ez dula emango? Hore hokin zeu zetako akazue hor. Oizutzako jarri nu, baina ez tezu biltzen. Larun batean ze jarri zenen. Larun batean, agustua eta sekadero. Eta jazta. Eta aurreko larun baten ze sagardotegitan atazi zuten azalorea. Ez izan zan pixkanien gainatzeko? Hau dingo deuen, 86 kilo, baskula horrekin, kilo 700. Kilo 700 jetxita. Horrek esan nahi dut 2 kilo hantan ez dela iritsi. Hasieratik hona ia 7 kilo zoaz jetxita, bai? Estimatzen zen, kalkulatzen genuen 9 bat ola hongo zinara. Azkeneko 2 asteetan esan dut remontada pixkat indezula. Baina ez relajatu, bai? Ez egiteko. Da, esan ikusten hauzu, osasuntxu ikusten hauzu edo... Nik ikusten izut gero eta hobeto. Bai, eskertzen da. Kilo 600, ez? Eta, bueno, bizkanaka, eta, bueno, gero eta hobeto sentitzen naz, eta, bueno, gogu geixekin. Maiatuta. Azkana. Pixka-pixkanaka. Ez da gize deuketa, baina fisura bat edo, pausue batzuten ondo moto, bestatzuten faiau itxot. Ez da gize. Zauritat dakazu, zainbeste ja, ez? Pixka baiaren kanpotik eta baina minamen hartzot. Neko usan, aben, bentsa justo. Korrik ezineik egin. Orain gaude goden puntuan. Zei paltinte, Lagatiko barriena da, baina ez dakit asko bizi algoten egin. Gazteak ez, baina gu ja nabaritzen dugu. Bueno, zeta animo. Bestiak ondo, gutxi gara, bai, eskuak, zuen probare bai, zauri horiek, gorrotxa, kupelita ja jisten. Bai ez? Berandu, baina bueno, pila jartzen ari da. Bat seireon. Ondo. Hemendik handezu horren dakazu, baina bueno, nahiko ondo. Bai, ondo nioak hemen kriston tajadiak entzeko, Bai. Ba, azten geha. Gaur entrenamentua izango da fisikoa pixka bat hemen, eta gero juten geha kalera. Tengo indar eta erresistentzeko lana. 3 tramo izango dira, aldapa bat, eta 3 tramotan, 3 zatitan egingo du. Bale? Hau kontatzen dara bai entrenamentuak, Gero izenek emateko ere bai, sakarri bili, Justo, eta gero zai bai. Hostia. Sokaztu zai? Ba, ojo, Teresa bako falloak, erabaik erredia, Kontu. Entrenamentuak ere bai, erakutsi behar da, Eta gorrotxa horretikan. Eta gorrotxa horretikan aserekin batera. Ojo, Ondo puntu saketerekin, Laguntzal, No se puede excavar, Aitor, venga, píllale. Ya trampa, ya corta, ya trampa, que ya. ¿Salpúa? Duro, salpúa. Salida de la calzada. Salida de calzada. Gauza? Ondo izte bukau, Ja, gozal. Ai. Ja, kurse bate. Isa gorria, ya. Torres más altas han caído. Ya caerás, cabrón. Gorriak alde batetik daudela bi neskak eta ointzel eta bakarrik edo, pixkat airean geratu dela, Ismaren laguntza barik, eta gure artean alderantziz ikusten dut, 5 gaudela multzo baten. Bakin hori bilatu zera, geuren bihin hori. Kutsi bainetan. 3, 2, 1, ekin! Vinculatu, Xeleta, vinculatu. Hostia. Bueno, venga.
nintzen. No, lasai, supe! Eri joa! Eskamutilak, azken 5 minutuak. Txene?